Duela bi hilabete, urriaren 18an, Gobernu Kontseiluak Osakidetzaren egiturazko plantilla handitzea onartu zuen. Egun, 31.000 lanpostutik gorakoa da, inoiz izan duen handiena. Hain kolektibo zabalaren gobernantza eraginkorrak eskumenen definizioa zehatza, funtzioen banaketa zehatza eta erabakiak hartzeko egitura zehatza behar ditu. Osakidetzaren gobernantza eredua gardena eta parte hartzailea da. Eredu horren eraginkortasunaren berri zuzena izan dugu denok, baita ere pandemiaren garai zailenetan ere. Zailtasun eta arazoak ditugu, zalantzarik gabe, beti izan ditugu, baina zure galderari erantzunez, Osakidetzaren gobernantza ereduan, arduradunetan eta profesionaletan konfiantza osoa daukat. Denok osasun zerbitzua hobetzen jarraitzeko xedea partekatzen dugu, eta denon artean bideratuko ditugu konponbideak. Hori da, hain zuzen ere, Osakidetzaren plan estrategikoaren xedea, testuinguru berrian osasun zerbitzu publikoaren kalitatea hobetzen jarraitzea.